dispertsioarekin amaitzeko, azken finean, giza eskubideen alde egitea da. Eta momentu honetan, dispertsioak suposatzen duena da, giza eskubideen urraketa larria, bai presoentzat, bai senideentzat. Eta uste dugu euskal gizartearen gehiengo oso zabal batek hori oso garbia daukala. Eta horregatik gaur hemen islatuko da, horren alde egiteko prest dagoela jende pilo bat. Ez bakarrik gaur egun, hemen kaleetan, baizik eta egunerokotasunean. Zeren hau ez da hemen bukatzen zoritxarrez. Badaki dugu oso lan luzea dela, dispertsioarekin amaitzeko lehenengo pausua da, prozesu luze baten, nun gero presoak haien aportazioak gizarteari eta bake prozesuari egingo dioten. Zentzu horretan, gaurtik aurrera, hemen biltzen diren guztiok, egunero lanean diardutzea eskatuko genieke, baita ere, adostasun puntuak lortzen juteko eragile sozial eta politikoen aldetikan, eta dispertsio eta presoen gaia konfrontaziotik adostasun esparrura pasatzeko. Berriz ere hemen gaude Bilboko kaletan, senideok urte bat gehiago zoritxarrez, 25 urte betetzen direlarik sistematikoki dispertsioa aplikatu zutenetik. Zoritxarrez, 25 urte oso errexi esaten da, baina gurotzat suposatzen duena da astero errepidean egon behar degula. Eta ez dago ezer krudelagorik, estatu batek egin duena egitea baino, bi estatuk egin dutena egitea baino, familiarrak erabiltzea, senideok erabiltzea, presoak suntsitu nahi izateko. Ez dute lortu, eta ez dute lortuko. Guk astero jarraituko dugu beraien ondoan. Esan nahi dugu, gaur dala, egun bakarra urte guztian, bizitarik gabe geratu direna. Gu ere bai, bizitarik gabe geratu gera. Baina hemen Bilboko elkartasun guztia helaraziko diogu, oxigeno guztia beraientzako izango da. Lehenengoz eta behin esan behar dut EH Bilduren partetik sekulako postasuna ematen digula benetan herri bat Bilboko kaleetan ikusteak. Sekulako postasuna ematen digu bidea erakusten duelako. Badago herri bat bere presoak, euskal preso politikoak etxean nahi dituena. Eta lortuko dugu gobernu guztien itxikeriaren gainetik lortuko dugu herriak horrela nahi duelako. Eta horrekin batera ere, gaurko egunean eta esan behar dugu bizita egin gabe gelditu diren senide eta lagun guztiei EH Bilduren partetik besarkada bero bana. Euskal presoak eskubideak aldarrikatzeko etorri gara ona eta gainera kalean gu oso pozik gaude hori egiten. Pentsatzen dugu oso beharrezkoa dela aldarrikapen aurrera eramatea. Elak ikusten du estatuaren agenda horren inguruan erabat itxita, ez dago inolako posibilitaterik oraingo gobernuarekin zerbait konpontzeko. Aste honetan bertan Rafael berak esan du, aitortzu du estatuaren agenda izan zela guda zikina, eta guk ikusten dugu, kezkatuta gaude horrekin, modu desberdinetan estatuak erabiltzen ditu tresna desberdinak Euskal Herriaren bidea oztopatzeko. Eta hori horrela izanik, guk sinisten dugu kalean. Pentsatzen dugu kalean aldarrikapenak egin behar direla eta mobilizazioak egin behar direla. Derrigorrezkoak dira mobilizazioak aurrera eramateko eskubide desberdinak. Lehenik eta behin besarkada bat, urte berri batean ere euskal preso politikoei egiten ari diren lanari, prozesuarekin hartu dituzten konpromisoei, urte berri honetan ere kaleratera behar badugu beraien eskubideen alde. Uste dugu herriak bere papera betetzen ari dela, gure konpromisoak urtero berresten ditugula eta gaur berriro ere ikusten dugu eskaintza bat euskal instituzioei benetan urratsak emateko, benetan herriarekin batera konpromiso berriak hartzeko, Madridek espetxe politika aldatu nahi izatea, aitzaki bat alako guk hemendik urratsa handiagoak, ekimen indartsuagoak eta politika ausartagoak ezartzeko. Beraz, gu gaur berriro ere zoriondu nahi dugu herriari, kalean dagoelako politikoei, instituzioei, agintariei esanez, badela garaia, aukerak badaudela, beraiekin egongo garela urratsak eman nahi bai dituzte, herri hau normalizatu behar delako eta ezin da normalizazio politikorik egon, 500 preso politiko dituen herri batean. Gaurko eskaririk importantena da
sakabanaketagaz amaitu eta euskal presoak euskal herriratzea. Baina, bueno, niretzat hori da lehenengoa. Eta gero egongo lirateke beste asko, danak etxean egon arte. Nik uste dut horretan pentsatzen daudenak badakitela noiz joan behar den isilean, zer suposatzen duen pankartarik gabe joateak, batera gauzak egiteko baselako aleginak egin behar diren. Nik ez dute, nik ondo ikusten dut, nik ez dut zalantzan ipinten. Badago jendea hori pentsatzen. Urteko asteburu bakarra, bizitarik gabe. Berak ere badaki, urtero deitzen deu manifan gauden bitartean, Maialenek, eta bueno, eta beste batzuk ere. Beraientzat ere egun esanguratsua da oso. Ez dugu bidaiai, baina alare hemen lan asko indegu. Honea etortzia, hau dana prestatu, beste mota. Osa, lehen ozan bidaiaikia kilometro eta kilometro, eta gaur da, hemen notia, ikusten dezu ze prestakizuna daukagun, eta hoi da. Eta gero ikusi jendia segido dagoen hemen, launtzeko, eta bierdeguna gaina, launtza bierdegu. Beste ez da posible, holako bidaiak ikean, urte guzti. Gelditxo gabe eta gutzako posa ondile. Gure asteburuko plana batzutan mintzat izaten da senideak hartu eta urrutiren dauden presoen bisitan joatea. Haiei gerturatuz, batez ere zailtasunak dituztenak mugitzeko. Bai helduak direlako, bai biderik ez daukatelako, kotxerik edo kotxe faltak edo tabar. Eta gaurko egunan berezitasuna da, nire ustez bintzat, somatzen dugun tristura, ze sakrifizio bat sumatzen du gaur hemen egoteak. Preso asko gelditu dira, bisitarik gabe, eta bueno, sakrifizio horrek behar luke izan bere ordaina, eta gutxinean gaur hemen jartzen da ahotsa aldan eta urrutien iristea, hori dugu gure helburu gaurko. Milaka pertsonaren giza eskubideak urratzen dituzte, espetxe barruan naiz kanpoan. Urraketa planifikatua da, erabaki politiko baten ondorioa, eta minean eta mendekuan oinarritua. Preso eta senideei gehitutako zigorra da. Besteren artean, Europako giza eskubideen auzitegiaren ebazpen baten arabera legezkoa ez dena. Dispertsioak asmo politiko zeraikitako egitura juridikoa dauka. Erradiografia sozial bat sortzen du, baina batez ere bizitza gehiegiren eguneroko drama da. Guk ere ez dugu ulertzen gobernuek legearen barruan egin daitekena ez egitea.
ez dugu lertzen pertsona guztien giza eskubideak errespetatuak izan daitezen urratsik ez ematea. Ez dugu lertzen konponbidea elikatu beharrean oztopoak jartzea eta ez ulertzeaz gain ez dugun hartzen, ezin dugu zain segitu. Herri honek zilegi du giza eskubideen aldeko jarduna. Horregatik gaude hemen, hasierako nitasunetik, norberaren etxeko goxotik, euskaldunok hain maitea dugun gutasunera pasatuz. Gaur plaza honetan eta bihar Euskal Herri osoan. Eta gu honetara borondate bera duten herritar guztiak gonbidatu nahi ditugu, sare indartsu bat osatzeko. Dispertsioa bizitza gehiegiren eguneroko zama bihurtu zaigu, 25 urte luzez. Gure zendiekin egoteko milaka kilometro egitera behartuak ez izatera nahi eta behar dugu, orain. Sakabanak eta senideon aurkako zigorra da. Mendekua, injustizia bat, bakearen aurkakoa. Horregaitik, guztiak etxeratzeko bidean, giza eskubideen alde dagoen pertsona oro, dispertzioarekin bukatzeko aktiboa izaiterat gonbidatzen dugu.